Bueno, naia, hirugarren atariko proban, gaurko eguna seguro gorrez markatuta zen duela. Bai, hori azkenen kronak asko gustatzen zaizkit, eta orduan kalendario markauta neukan eguna zen. Nola junda? Bueno, krono motza da naiz, topeatea behar da, eta bueno, ez zait oso ondo etortzen, baina aldeguna egin dugu. Irtera oso teknikoa. Bai, hori da, azkenen adokinetan hasten ginen, eta karretera ona aurkitu arte tramo bat zeon, orduan hori, betik heldu behar zen, eta gero ja koplatuta. Gero itxasargi irabideen, hor bai zure gaitasun osoa botatzea zendekan. Bai, hori da, hor goiko horrektan pinoi guztia sartu eta goraka dana eman dut, eta bueno, gero beraka altzan modun. Gaurkoan hirugarren sailkapen nagusian, horrek esan nahi du Leharti bai challenge honen borrokan egon behar zarela? Bai, hori da, azkenen ez dagoen denbora diferentzia handirik, orduan azkenen nik uste txirrindulari asko egongo garela lehian. Eta zein da zuen estrategia, ze txirrindulari honak ere bagituzue, eta bueno, baitere etapen lehietan egon barzatuko zazte. Hori da, gu deana ematea ateako geha, eta aber ze gertatzen da. Zorionak nahi. Eskerrik asko.